Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6:20 diren honetan, gaur hasiko den binakako txapelketa nagusiko lehen jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu, beraz besterik gabe, has gaitezen eta jardunaldia Beasainen Antzizar pilotalekuan hasiko da gaur ostiralez. Ezkurdia eta Errezusta, Elordi eta Zabaletaren aurka izango dira. Hemen Elordi eta Zabaleta irtengo dira favorito, hasiera batean behintzat Jose Javier Zabaletak atzeko kuadroetan dominatzaile garbia izan beharko luke. Joan den astean Bilboko Bizkaia pilotalekuan erakutsi zuen nola zenolako mailan dagoen, pilota guztia gozatzen ditu, aurrelariari asko kentzen dio, eta horrek Ezkurdiari lanak asko zaildu leikizkioke, eta aldiz Elordiri erraztu, batez ere aurrean errematerako. Hori bai, Elordik ausart jokatu behar du, aurrekoan Joseba Ezkurdiak naiz eta galdu, iruditzen zait partida ona atera zuela, gertatu zena izan zen Urrutiko etxea gehixeago asmatu zuela, baina defentsan oso ongi ikusi genuen, erasoan ere boleaz eta pilota bizi mugitzen, eta Elordiri zehaztasun handia eskatuko dio norgehiagoka honek, beraz Elordi eta Zabaleta favorito. Bihar Laso eta Iztu eta Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka arituko dira. Hemen Larrazabal eta Mari Ezkurrena irtengo dira favorito, Artolaren ordez arituko da Larrazabal, eta hauek irtengo dira favorito, atzean Mari Ezkurrena, Iztu eta baino askoz ere gehiago delako. Jon Mari Ezkurrenak sekulako partida jokatu zuen aurrekoan Bilboko Bizkaia pilotalekuan, antologikoa, hasieratik aurrelariari asko kendu zion, eta horrek Lasori asko zaildu lekizkioke lanak, eta Iztuetari ere auspoz eta ikusiko dugu nola erantzuten duen. Iruditzen zait gainera Jonek asko behartuko duela Iztueta, eta Larrazabal ere horretan saiatuko dela, soilik Lasori abagune garbiak dituenetan jokatuko dio, horrez gain bolea ikeragarria du, eta hortik ere atera lezake Larrazabalek, eta bikote indartsua osatzen dute Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak, eta eurak irtengo dira favorito. Bihar ere Eibarko astelena pilotalekuan Altuna eta Aranguren, Peio Etxeberria eta Martijaren aurka arituko dira. Hemen Altuna eta Aranguren ikusten ditut favorito, egia da Jokin Altuna oraintxe lesio batetik irten berri dela, ikusiko dugu ea nola erantzuten duen amezketako aurrelariak. Peio Etxeberriak eta Martijak egia da berme handiko bikotea osatzen dutela, eta behar bada Aranguren eta Martijaren artean Martijak berme gehiago ematen duela, baina aurrean Altuna saiatuko da jokoa iraultzen, baina aurrean Peio Etxeberria izango du, lauterdiko finalista izateaz gain azken urte honetan gorakada handia eman du, batez ere defentsan eta partida irekia ikusten dut, baina Altuna eta Arangurenen aldeko tendentziatxoarekin. Eta igandean Basaurin jokatuko dute Jakak eta Imazek, Peña eta Albizuren aurka. Hemen Jaka eta Imaz ikusten ditute favorito, iruditzen zaitatzeko kuadroetan Imazek berme gehiago ematen duela Albizuk baino, jotzen ere gaur egunean nahiko antzekoak dira biak alabiak, esango nuke Ander Imazek frontiserdian eta kolpe biziagoa duela, Jon Ander askoz ere palanka luzeagoko pilotaria da, eta horrek airez eta baliabide handiak ematen dizkio, baina orokorrean behintzat Jaka eta Imaz ikusten dituz favorito. Imazek atzean Albizu behartzen badu, Jakari aurrean erremateak etorriko zaizkio, eta egia da, eri Jaka ez dela bat ere une honetik igarotzen ari, baina igandean du hori iraultzeko aukera. Hauxe beraz uste duguna, ea zer gertatzen den gaur gauean. Ezkurdia eta Errezusta, Elordi, Zabaleta, norgehiagoka horren analisia izango duzue, bitartean ongi izan, agur.